Antxon Izasekin ja Nekanek deitu dio, Izazi, deitu diola, mesua bidali diola. Klase partikularrena, ez dio erantzun ze klasean egongo zan. Argazkietan 2016-2017 bestelakoen barruan hartuko grabaketa osoa. Nahi bat ez ikusien digo en directo. Eta te parte. Bueno, A ver, irribarre bat. A ver, ondo jarri, Ondo jarri. A ver, jefe. A ver. Korrikalako, begiratu. Nik gaur ezingo de korri egin, kolpe de hartu desde la unian. Eiderrek eramago du, Beira, Eider forman dago Lourdes, gaur dago pizkat. Bai. Mina hartuko du kotxeak. Bea, pasa, segi. Ez dago ihes biderik.
Ez dago, oi. Arrapatuko zaitu Tainara. A ver, Mila. A ver. Jipi Japa!